Nire saioa Goierriko lexikoa eta gehiago izenekoa izango da. Bertan, Ander Rosek bere garain indako eskakizun bati erantzungo diot, alegie ni zertan ibiltzen naizen, nolabait esplikatzeko. Ez naiz ni horren oso zalea izan, gehien bat handine lanak buko bedarelako, eta nire asmoa izango lizealako, bene baten bukuta gero hau da nazaltzea, baina bueno, ez da aukera txarra Anderrek eskainitakoa, eta hortik hasiko gara. Ni ez naiz ez linguista, ez antropologo, eta ez da historialaria. Dana dela, gaurko saioan ikusiko duen bezala, gauza hoik nolabait lotzen ditut, batez gure lanetan, grabazioetan da, batea etortzen dirako. Guazen haste, lehenengo kontzeptu batzuk azalduko ditut. Goierri zer da? Zer da Goierri? Bueno, hasteko esango dut, gaur ibilitako mapa desberdinek, muturzikin.com interneteko lekutik hartutako diela, eta gero, haren gainen nik nire lerrok eta nire irudi jarriko ditut. Bueno, Goierri zer da? Goierri da, Gipuzkoako eskualdea, ikusten duzuen bezala, Euskal Herrin erdigunetio gertu xamarrekoa, hor berdez markaudetena, eta 23 herrik osatzen du Goierri. Eta zer da Goierrira? Goierrira da, Goierrin hizketatzen den hizkera. Goierrin hizketatzen den bertako euskera. Herri guztietan hizketatzen da, ez. Goierrin badie bi herri, Goierrira hizketatzen duenak. Bat Urretxu, beste Zumarraga. Baino, hori kenduko bagendu, beste guztietan Goierrira hizketatzen da. Eta hau da nire ikerketa ingurue. Hemen abil, nire grabazioak iten, eta nire gauzak iten. Baino, azkeneko pare bat urtetan, ondoko eskualdea zabaldu naiz baita. Tolosalde, hegoaldea. Tolosa hegoaldeko hizkerak Goierrikokin lotura haundie dauke. Haundie dauke ezaugarri linguistiko asko berdinek edo berdintxu dielako, beste batzuk ez. Eta horregatik, nola baiteko kontinuum linguistikoa sortzen da. Alegie, hasiko bagineke brinkolatio, eta brinkola izango litzake legazpin hegoalden, eta iketa beraztegia heldu arte, esango dugu, euskera poliki-poliki aldatzen joten dela herri-zerri, baino ez olako jauzi erraldu ikin be, esate badiako. Brinkola edo lehaztikoa, oinatik konparoko bagendu, hor beste zerbait izango genduke, izane hori dalako euskera behar dauken jauzi linguistiko egon dina, batetik bestea. Orduan, zein da guk ibiltzen deon modus operandie? Gure modus operandiek egin bat ontan oinarritzen da. Lehenengo, elkarrizketatu bat aurkitu behar dugu. Alegia, pertsona bat, berri maila hona izan daikena. Bertakoa dalako, bertako euskera ondo menderatzen dolako, bertako gaiek ondo menderatzen ditulako. Eta elkarrizketa grabatu bat itxe zaio. Elkarrizketa grabatu hortan, ze galdetzen zaio? Gauza desberdinak galdetu ezke. Esate bateako, galdetegi orokor bat daukeu, bizitza sozial da baserri munduko gai batzukin. Gero daukeu, lexiko bilketako galdetegi berezik, hau da, zenbait hitz, zenbait lexiko jasotzen deu ikuspegi tematiko batetik, edo hitz batzun gugak aurkitu nahi ditugu, edo zenbait galdera egin die, lexikoan ingurun. Eta azkenekoa da, galdetegi espezializatu bat ditia. Hartzai bat daukenen, errotari bat daukenen, errementari bat, edo egazti gaietaz galdetzen denen, badauzkeu, galdetegi osok horta biderota. Ben galdetegi inda gero, elkarrezketan transkribakipen fonologiko bat ekin dugu. Aldan arretek handinakin, eta aldala azentuke markauta utziz. Eta, behin hori eta gero, etnotestu eta lexikon aukeraketa bat inbar da, transkribitu dan oinarri horren gainen. Etnotestuk, hitz behak esatuen bezala da, olako grabaziotan jasotzen dien testu desberdinek, gai desberdinen ingurun, hizketainez. Eta hortaz aparte lexiko dago. Eta behin, lantresna hori izan da, idazketa egin da. Idazketa egin daike hiztegi moduko bat, alegie lexiko bidez ordenautako lan bat,
gero endatestu osagarri bezala jarriz, edo izan daike artikulo bezala. Hau da, alderdi tematikoi indar gehiago emanez. Hortaz, era hontan, gure ibilbidea motx-motxen esateko, izango leke 24 urtelanen, 350 elkarrizketa inda, eta pasautako herri eta auzok 30. Eta gure lana ezinezko izango litzeke, bitartekarik aipau behar. Azkenen baten, eak aurkitzen den jendea, eta eak izaten die kontaktu guzti egiten denak. Askotan, elkarrizketatan bertan eten die. Eta hor, azpimarra behar, inungo zalantzeipe, Angel Irigora Asteamarra, Itziar Etxezarreta Ezkiokoa, Antonio Berasategi Idazabaldarra, Aimar Maiz Gabiriarra, Jesus Urteaga Idazabaldarra, Antion Iztueta Abaltzizketakoa, Xabier Elortza Idazabaldarra, Juan Francisco Garmendia Beasaindarra, eta Jose Luis Ugarte Legazpiarra. Eta behin, azalduta gero, zindan gure modus operandie, baina hasiko gara pixkat gaien sartuko gara, lexikoa eta bestelako fenomeno linguistiko batzuk behitzet azalatzeletik, azalduz. Hortaz, lexikoa. Hor, iruditan ikusten duzu animali hori, nola deitzaio animali honi? Nola esaten dugu goierrin honi? Iaba. Gaur egun, animali horri txakurre esan nahi zaio. Txakurre da. Baino, Zagamako Pio Berasatek izana, hau zan oso berri maiona, oso ona, arek esate zion bere txakurren, o bere familien, gamboa esate zitzaiola animali honi. Ezan txakurre bere familien, baizik eta gamboa. Eta apax bat ote zen, hau da, behin agertzen da nitzuitako bat, ote da. Urte askotan hola honitzen, nolako beste ezer aurkitu, horrekin lotu nikenik. Baino, holako baten, ikusi gendun ez zala apax bat, hori beste non baiten agertzala. Fernando Amezketarran bertso ez ezagun xamar baten, eta iturri da, Jose Maria Orte Berminan liburu bat, Fernando Amezketarra, 1784, 2014, bertso ez ezagun xamar hortan, badakar hitz hau. Eta gaina, egoera deskribituz, bere txakurrekin aurkitzen den momentu baten, holako zerbait esaten du. Baita moduz sarturik errekan, lauan kataburuz, testamentia egin du beretzat, larruak entzeko nekean eretzat. Toma gambo, nik emanda ikjango, Fernandoren aziendak eztik denbora luzean irango. Orduan, 200 urte atzeinez, eta herri batzuk hautzago junez, agertu zen, hitzau, harrigarri gale zen. Beste adibidea honekin. Ursorango Luizko Ikotxea jasotakoa. Ursorango Luizko Ikotxea beste berrimaile izugarri bat. Honek, behi klase bati behin da berriz, uioz behi esan dezion. Uioz behi gora, uioz behi behi. Nik galdetzen nion, zeote zen, deskribitzeko, azaltzeko. Nola bai deskribitzen, baina enoan harrapatzen zeote zen. Orduan, ze mota ote zen. Eta haure apax bat ote zen. Ez, segurako ermaso baserren, ubillos behi hitze agertu zen. Segurako ermasoro baserri esan barra dugu, bertako jendek, bertako zarran emari hori, transmisio bitez, izugarri zaitu dola, gorde dola, ikaragarri zen da baserri hortakoa. Baserri hortan agertu zen ubillos behi. Eta hitz horren esan nahi, bestela jota, beti izu ezan. Orduan ikusten ganduen, haure zela apax bat. Eta hoxe da, beti izu bat. Eta hoik, pixkat apaxak askotan bitxikeriek izan daizke, eta bitxikeri polike die, baino, behar bada lexiko eziketa egiten donen, eremu tematiko, eremu lexikalak, multzo lexikalak zerbait handikora jozeko joara izaten du. Esate bateako, nola deitzen da egazti hau? Hor ikusten duzuen hori. Goierrin eta Tolosalde hegoalden, alegie Guibilitako ingurun, izen desberdinak ditu. Buztanikarea, Legazpi eta Ezkion. Errekatxorie, Beasain, Ormaizti, Idazabalen, dana nik ustet Goierri gehienen errekatxorie esaten zaion, hor, berdez markota daukeun hori. Eta Tolosaldeko herritan, gehien bat urtxorie. Ikusten duzuen bezala, errekatxorie eta urtxorie pixkat lotuta daren. Baina, hor bitxikeri bat gertatzen,
Seguran, eta beltzaz adirezita du, ama berginen txori, ditzen duela. Gauza bitxi bat. Bueno, guazen ikustea, gure inguruko hizkuntzetan oasetan, oksitanon, kodeita, oiera, pastoreta. Katalanez, kureta blanca, pastoreia. Ikusten dugu ja, kodeita eta kureta bitan ja, buztanai, aipamen bat itezainola. Frantsesez, versionoret gris. Espainolez, la bandera blanca, aguzanioz. Vale. Baina, hor, behin Burgosko herri txiki bateko iztegi herrikoi bat erosin honen, nun agertu zen Burgosko herri hortan, Azinasen, pajarita de Nuestra Señora, esaten zela gaztioni. Eta ikusten dezuen bezala, segurakon paralelo bada. Bat euskera beste erderaz, baino, bike norabide beren dijoztenak. Gero, hegaztin lexikok, oso aberetxe da gaina, holako gozak eba ditu. Esate bateako, argazkin ikusten zuen hegazti hau, gailupa, euskera batuan, firrula, izen zientifikoa. Hormaiztin, honen izena, gure izanak, papogorrie deitzen zion honi. Iazabalen berriz, pentsa, hormaiztitik Iazabalea, mendi izgunezko 3 kilometroko bidea bestik ez dau, Julioa gaina, azentu horrekin, Julioa. Eta Ursoranen, Iazabaletik Ursunera berriz dejunezko beste 3 kilometro bestik ez duzkiko, Lizartxori. Aleke, eremu oso txiki baten, 3 izen desberdin, eta bakoitza gaina, sorburu desberdineko. Eta gure esperientzik esaten dio, badila ere lesikal batzuk, multzo lesikal batzuk, aberastasun oso handi daukinak. Hegazti izena mundu handi bada, ume jolas izenak ebai, perretxiko izenak, zesanik ez, belartxarran izenak, gazaina izenak, eta sagarri izenak. Esate bateako eta idea bat dileko, azkenekoren kasuan, sagarri izenak, Iazabalen herri bakarren 58 sagar mota izenak jasotzeko sorta izan gendun, batez ere 3 berri medietatio. Eta 58 klaseotan, 2 o 3 beterriko motak ziela genduta, beste danak Goierriko sagar klase zien. Orduan, hor bigoz ikusten ditu alde batik sagar izena aberastasun izugarrie, baina bestatetik sagar motane etno botanik aldetike sekolako aberastasuna. Eta guazen pauso bat aurrek ja. Pasauko gehoain, lexiko utxutxetik muga lexikal batzuk aztertzea. Hemen, Goierri mendebaldea daukau, eta Marra Gorrien bestalden, Goierri ekialdea. Eta bitan, hitz batzuk aldau egiten die. Hitz aldaketoik batzutan, bezalaizke oso harinek, azalekok, fonetikok akaso, baina beste batzutan askoz sakonago di. Eta guazen kasu batzuk ikustea. Goierri mendebalden gaztaia esaten deuna, Goierri ekialden gazta esaten da. Bueno, berbada ez da inbesteko aldea. Baina urrengoa bai. Goierri mendebalden indoabea esaten dana, beste, barrunean. Prakak galtzak bihurtzen die. Alkondarea, alkandorea. Apie, kabie. Eozein bizkaierazko iztunek edo mendebaldeko iztun eozeinek ikusiko du, Goierri mendebaldeko eredue bere etxeko izkeratik askoz gertuko daula, Goierri ekialdeko baino. Beitu, beidatu bihurtzen da. O beidau. Zatarra, itxusie. Jungurea, txingurea. Jungurea da, segea pikatzeko izaten dan ingude mota hori. Izarea, maindirea bihurtzen da. Burubeltza, gazti mota bat, kaxka beltza bihurtzen da. Eulie, elbie bihurtzen da. Kapastea, mozorro bat, akainie bihurtzen da. Zapatue, lan bata. Eta hola, beste hainbat kasu. Hau zerrendau luzea da. Baina Goierrik badauke beste muga lexikal bat. Eta honeke badauke bere garrantzia. Ez da beste bezain nabarmena behar bada, eta aurkitetako adibide gutxigo die. Baina alde batik Goierri hegoaldea daukau, esango dugu, Oñatikin eta Arabakin muga jendona, eta beste alde daukau gainontzeko Goierri guztia.
Goierri hegoalden, alegia parte honetan, abadea esaten da. O esan izan da, zetik Goierri hegoaldeko baina azaldu baitugun hitzek azkarra ide desagertzen. Zaki zeharrazoikateo, atzea iken ide. Hortaz, Goierri hegoaldeko abadea gainentzekon apaize bihurtzen da. Goierri hegoaldeko baik, gabe, gainentzekon B bihurtzen da. B, bare eta aldaera gehiago dara. Bedarra, belarra bihurtzen da. Edurre, elurre bihurtzen da. Sitxe, simaurre bihurtzen da. Eta gero, etorten, ipinten bezalako formak, gainentzekon etortzen eta ipintzen bihurtzen dira. Hegoaldeko Goierrira honek, hemen markaudunak, mendebaldeko euskalkin eragina handia dauke. Segurazko izango da Arabatik etorritako eraginen zatik. Azken baten, Goierri hegoaldea bidez eta Arabakin lotu xamartuta egon da historikoki. Eta horrek, neurri baten, bintzet, edo gure inguruako bintzet, zoazon teoria hori indartu ingo luka. Eta muga lexikalaz gain, fenomeno linguistiko berezi xamarrak aurkituko ditugu gure biden. Esate bateako, Goierriko herri baten, seguran, eta Tolosaldeko beste herri baten, alegin, seguran eta alegin, xixipoxa deitzen den fenomeno aurkitu du. Xixipoxa, azkenen da, S etimologikoa Z bihurtu, eta Z etimologikoa S bihurtu. Seguran adibidez, sikindu, masoa, mazoi esateko, sanpatu, saku, baina gero bestaldeak ere bai. Pentsatzen, bazerri, segauta da, sega pasata, segauta. Hasi esateko. Alegin berriz, jasotako adibidek, ez esateko. Apaisak, itesuen, plasan, esautu, bestalde ere bai. Bazerrik, osea, astigarra, arkola mota bat, asko. Fenomeno hau galtzen nahi da, adin batetik gorako bakarrik iten du, eta bere galera azaltzeko bi kasu, bi arrazoi ikusten ditu. Talde batik, fenomeno honek sekulako desprestigio ere egiten dio, hizkuntza honi bere ondoko herritan, esate bateako zegamarrak segularrai parra indie, zuek zeurako zeate eta adarra jotzeko, eta amezketarrak, alegiarrai, parra india baita, fenomeno nekatio. Eta gero beste izan da, eskolatan euskera alfabetizatu bat erakusten hasi dienen, poliki itzalin da. Beste fenomeno linguistiko bat, Goierrin zapo erderea esaten deuna, Tolosako herritan zapoizketa esateana. Eta zer da, hitzen silaba bakoitzen ondoren, silaba errepikakor bat jartzea, o silaba segida jartzea. Hoi errexago ikusiko dugu, adibidekin. Adibidez. Amurrio, Arabako. Herrie, da. Guazen, silaba bakoitzen ondoren, PA silaba sartzea. Izango litzeke, apamupa rio pa, aparapa bapa kopa, eparripa epa dapa. Eta sartuko bagandu silaba segida bat, pa, pe, pi, popu, adibidez, izango litzeke, adibide berdinekin segiz, apamupe riopi, aporapu bapa kope, epirripi epu dapa. Ikusten duzuen bezala, kosta egiten dago ondo askatzea habilidaik izan ezen. Agertu zaiun tokik amezketan agertu da, berestegin agertu da zerainen agertu da. Zerainen ez adibide bezala jasota, baizik eta esanez, guri zebako laizkete jezuen, da ean artean laizkete jezuen, da beste. Haure, bestea bezala, ia galduta daun fenomeno. Eta beste fenomeno linguistiko bat. Eta justu, legazpin pasatzen dana. Herri honetan gertatzen dana. Zein da fenomeno linguistiko? Ze bitxikerita izkete emerden? Ikusten duzuen bezala, hemen daukazu arrasto gorri bat. Arrasto gorri hortatik ezkerrekoa, Urola baiara da. Eta arrasto hortatik eskubikoa, Oria baiara da. Legazpi da,
Urola Baiaran Goierreiraz hizketa egiten duen herri bakarra. Legazpi, herri goierritarra da, bai hizkuntzaz eta bai kulturaz. Eta, esan duten bezala, Urola Baiaran daun herri goierritar bakarra. Zeote dau, erdiaroko migrazio baten arrastoa, hipotesi bezala jartzen da hemen. Bueno, pentsa dezagun, badarela kasu posiblek, ez da, antzeko gizalezkenak. Eskiulan, Biarnon da gaur egun, eta da Euskal Herriko mapa ikusten duenen Zuberotik batzutan adirazten da mapan, eta izaten da Zuberotik eskubialdea ateatzen den txorten hori, eskiule hori, izatez Biarno balin bada ere, herri euskaldun izan da oain arte, eta bere arrazoia simple xamarra izan zen. Barkoixeko jendek, alegi ondoko herri euskaldun Zuberotarreko jendea juntzalako, berta bizitza. Lan hori, gure Filipe Txegorri adiskidek ondo ikertuta dauka. Eta beste fenomeno posiblea izalaike baita erdiarokoa, Balser herrina. Balser herrik, Suizalden bateze, inzonolako mugimendu bat hegoaldea, eta gaur egun Alpetako zenbait parajetan, hizketa egiten da Balser hizkera, hizkuntza aleman bat, horren bidez sortutakoa da. Gure elkarrizketatan agertu dien gaiek era desberdinetako izan die. Esate bateako gertakari historikok agertu die, frantsestea, karlistadak. Goierren frantsestea esaten denen bi gauza adierazten die. Ez bakarrik beste tokiatzuan bezala Frantziko ejerzito posiblek izandako invasio posiblioek, ez? Komentzioko gerra, Napoleonen gerra, San Luisen humila semek, ez hori bakarrik, bezik eta Goierren esaten denen beste esan nahi badauko baita. Eta da, 19. mendea erdialden, trenbidea izanen, urte asko kostau zen Aizkorri pasatzea trenbide horrek, batez tunelak behar izan zielako. Eta horrek ekarri zon, Frantzitik, baina baita Piamontetik, milaka langileen etorrera. Milaka langile etorrera horrek, hemen bezalako gizarte rural baten sekulako eragina izan zon, gauzatan, eta garai harri frantsestea esaten zaio baita. Bestetik, karlistadak agertu dira baita. Gero, pertsonaia historiko hartu zaizkio. Esate bateako, Carlos Zazpigarrena. Carlos Zazpigarrena da, azken karlistadako erregea. Agertu zaio, Santa Cruz apaize baita. Agertu da baita, Azkue, Resurrección Maria Azkue, Lekeitioko euskaltzale erraldoia, eta hau agertu zitzaian Ursoarenengo elkarrizketa baten. Izane, bertan elkarrizketan zen hain itzenak, esan zon, ume txiki ezala, nola etorri izan Azkue, Ursoarenea, nola juntzitzaien, eta bere amonai galderak iten haitu zela. Gero, kontu mitologiko agertu die. Mari baino gehiago, hemen Anbotoko senyorea, o aketediko damea, esate zaiona, atio txistu, gentilek, sorginek, mundun bukaera. Gero, beste gai bat ez zaiona, Araba erderaz ikaste hau, Tolosalden agertu zait. Ondire 1950 bueltan, bazien Tolosaldeko gaztek, soldauzka inaurretio, Araba jutezenak erderaz ikastea. Nagurain eta Araba zelaieko parajeita. Beste bat, kontrako ere pasau da, kanpoko jendek euskeraz ikastea. Esate bateako, lehen aipau deun Pio Berasategik, esate zon, eakume ziela, pas baiarako gizon bat, trapero bezala ibiltzana, etortzala, etxek-etxe, zehama eta beste tokiatzu. Eta gizon honek euskera zitezuela, gaina euskera berezi xamarrazukela, eta eak mirestuta ziela gizon horri euskera zantzutak. Abere folklorea, otxon kontu jasotio, sugenak, muskerranak, eta beste asko. Landaketa desagertuk, gaur egun gari galduta dau, gari kontuk, lino kontuk, zikirioa, zumea, fenomeno atmosferikok, horre elurte izugarri batzuk izan ziren, gero baita 1956ko otsai famatuera, askotan agertzaio, gero, negun Bizkaira jute zien Aizkorreko hartzaien kontuk, zatika
zeukin berezitasun ezan, otako asko, karzei otako asko itxezuen. Hemen zerela, hemen goizkera itxezuen, goierri iraz, baina bizkaira jote zenen, bizkaira itxezuen. Eta gaina izate zien, bizkaiera oso dialektalizatu itxezuen. Oso lekukoa, eraketu zien oso lekukoa. Orduan, bi dialekto menderatzen zituen jende izatezen hau. Beste fenomeno jaso duna, Naparroa, igita, ikaiekin gari emaztea jute zen gazten fenomenoa. Hoi gehiago oizarragoa izan zen, 20. menden hasieran. Eta hortaz gain, tradizio oraleko, ipui, txiste, abesti, bertso, kontakerak, eta beste goza. Eta adibide batea, esate bateako, hor dugu palanka jokun kasua. Goierriko toki batzutan, toponimia ipamenak dare ez, toki batzun izenak, palankari, palankareku, no? Baina, guk palankaz jasodon hauzko testigantza bakarra, grabaziotan jasodon bakarra, hola pixkat txurazkoa esan daikena, berastegin jaso gendun Andres Etxeberriak esan dakoa. Horberan ikusten duzuen, hemen, Andres Etxeberri honek etxen dauken palanka bat gaina. Eta ze esan zion Andres Etxeberri honek, esan zion. 20. mende hasieran, berastegi, bere herri palankario bazala. Palankan asko jokatzen zen herri horren. Eta esan zion baita, bere aiona palankari erakusle bat zala. Alegie, apustuketa jazienen, bere aiona ibiltzan, apustuk imerzuen jende horri launtzen, hobeto bota zezeten. Baina, beak, 1940 jaiota izan atio, ez do sekula inor ikusi palanka jokun bere herri. Orduan, horren ondorioa da, galera oso azkarra bat izan dela. Uste gutxin, kirol hori desagertzen. Dana dela, Euskal Herriz kanpoko referentzik badi. Bueno, aurretik esango dugu, Euskal Herrin badila ondi referentzik eta lanak palankan ingurun, beste Ander Rosek indako lan bat bada. Eta, baino, nahi atentzioa eman zean, nire bida nola toko zalako, Euskal Herriz kanpoko referentzi bat etorri izan eta gutxina espirozon toki batetio, alde batik. Guadalajara eman, Madrilda Segovia behitxarten, badau, Collado de Tirobarra izeneko lepoa, pasabide historiko bat. Eta gero, Cervantesek, bere Kijote lanen, 3 erreferentzi ditu barran ingurun, barra botatzen ingurun. Eta azken adiontan irakurreten Cervantesen novelas ejemplaresetan beste 3 erreferentzi badare. Itxura danez, bere garaien indarra handi izango zon kirolanek. Vale. Orduan, ikusten dugu, bai Goierriko eta bai Euskal Herriko zenbait gauza, zenbait gai lotzeko, kanpoa beti urra dekula. Eta netzako kanpoa esaten duten zer da? Bada, Ibero-Occitania. Alegie, Iberiar penintxula eta Occitania juntatzen ditun eremu haundi hori. Erabaki hau, akaso arbitraria izan daikezetik, ni seguro nau, hasiko baginek Europa o Afrikako beste toki batzutan Euskal Herrikin lotura bilatzen lotuko bendukola. Esate bateako, Alemania egualdeko folklorea, Piamontekoa, edo Atlas menditako gauzak hasizki ozeatz mehatz behitzen, gauzak gehiago ikusiko benduzke. Baina, pixka praktiko izateatio, jungo geha, gure alde guztako bizilone behitzea. Ia ba. Orduan, Ibero-Occitania esatetenen, bana goiten dezati dan ez da bat. Alde beti daukeu, mundu galeiko portugesa. Hor, Galizi eta Portugal sartuko duzke. Beste ditu daukeu, Leongo mundua. Bateze, Leongo izkeran mundu zahar hori. Bestetik, Kastillerrie. Kastillerri ez da nik esmotako hitze, baizik eta gure berri maile honenetako batek bizkoikotxeak esaten duen hitze da, eta hola xegorro dut. Gero, Aragoa daukeu, gero, herrialde katalana dauzkeu, eta gero, Occitania daukeu. Hoi die gure mugante posiblek zenbait referentzi bila jun behar den. Dana dala, eta konparazio egiten hasi horretio, holako paradigma bat, holako eredu bat esplika nahi dut. Eta da, hartzan kasu ikusiko dugu, eta gero ikusiko dugu horrek zer eratorri dauken, zenbait lurraldei jarri bezaion arreta aztertzeko. Miguel Mari Elosegi biologok, holako osonarketa bat egiten du,
Pirineo eta Kantaber mendikatetako hartz populazio konparauz. Dakizuen bezala, Kantabriar mendikaten 200 bat hartz dare, maizak gehiago zote den, eta Pirineotan berriz, bertakoa desagertzen izan, haik eta hartz eslovenok sartu arte, eta bain ba, gorakak joz. Eta holako ezarra desatzen du. Hitzez hitz. Behar bada, Kantabriar mendikatean abantaia txiki bat izan dute jarduera askoren antolaketan. Izan ere, hartza kontserbatzeko proiektuak iritsi zirenean, Pirineoetako baino garapen maila baxuagoa zuten arlo askotan. Bueno, orduan ikusten dugu. Pirineotan zemai gauzatako aurreatu gozerela, eta Kantabria alden atzeatu. Vale. Eta horri, Nikolako gogoetaten haste dut, garapen maila apalagoak diru gutxiago adirazio du. Alegia. Ibero-Okzitanio guzti ez da berdina. Toki batzuk historikoki pobrek izan die, oso pobrek, beste batzuk aberetxeago izan die, baina horrek eragin handi dauke. Eta diru gutxiago izateak berriz, mundu zarra gehiago kontserbatzeko ahalmena hamarkadatzuan batzutan behintzat. Alegia. Ikusten da, pobreenak izan tokik, arkaikonak izan dira. Ekonomik garapen gutxiago izan du, eta orduan, bai etxek, bai izkerak, bai otxurak, bai alderdi materiala, bai izadie ere, gutxigo eraginda alderdi pobretan, aberetxetan baina. Vale? Eta, ari hori segiz, Leongo arkitektura tradizionala ikertu duen liburu baten, olako zerbait da. Arkitektura herrikoia ez da kontserbatzen. Gure herrigune zaharren iraupenaren arrazoia, batez ere, pobrezia izan zen. Horrela, gaur egun arrastoren bat gelditzen bada, gehienetan inertziaz izan da. Oraindik suntsitua izan ez delako, ez ordea babesteko kontzintziarik badela. Bestera bat esan da. Esan duen mundu zarrago eta arkaiko oin kontserbazioa izan da, pobrek izan dielako. Ez kontzintzi izan duelako, ean benetako izaera eta gauzak kontserba hor zituela. Bueno, orduan bukatzeko esango du. Ibero-Okzitaniako lurralde ezberdinek, garapen maila ezberdinak dituzte. Mundu batzuk, arkaikoak izan dira ia gaur arte. Mundu galaiko portugesa bezala, edo Leongo mundua bera. Eta horrek, arkaiko izate horrek, gero gure Euskal Herrikin konparatzeko, ematen dizkiolako pista hon batzuk. Bueno, eta guazen bastea, barakabitzen. Mundu galaiko portugesa. Esan dugu Galizi eta Portugaleko esatzen duena. Zer da, hizkuntza bat edo hiru hizkuntza die. Hiru hizkuntzak izango lieke. Portugesa, gallegoa eta afala. Afala da, Kazeresko hiru herritan hizketa egiten den hizkuntza bat. Ondi, bizitasun handi daukena. Vale. Gero, arkaismo handiko mundu da. Bai ekonomia, edo izan da iaia baina arte. Eta gero, sustatu zaharran inderra duena. Vale. Eta guazen kasu batzu bitzea. Zepa torta. Lehen esan deun Goierri mendebaldea eta Goierri ekialden arten, beste hitz bat, bi alderdik, beste lexiko gai bat, bi alderdik bereiztetiona da, guk urritz arbola badaukenen, edo gaztina arbola badaukenen, Goierri mendebalden tortoa esaten dugu. Eta Goierri ekialdeko berriz, zepea esaten dira. Eta hemen berriz, kasualidadez, eta Sosmonteseko gai baten, zepa torta, big batea agertzen dira. Vale. Bestaldetik, mitologian, mouros dielako agertzen dira Galizien, eta hori da, gure gentilen parekidea. Beste bat, Douro alden, kasuntan Portugalen, Ama Berginen folklore oso indartsu agertzen da, eta guk, hemen, arantzazun, edo beste toki batzuan daukenan, gai berdinak agertzen dira. Eta hor da aparte, batez ere Galizien, argin eta igitari, ibiltarien inguruko folklori izugarri dago. Horrek, gero, gure gaietan, paralelismok sortu ezken. Beste bat, Leongo mundue. Leongo mundue, arkaismo handiko mundu bat da. Hizkuntza propioa arriskun dauka. Leonesa, Astur Leonesa, arriskun da. Eta etxabere aberastasune.
alegie, han eskualde asko dare, bere, behi, asto, atxakor propioa daukenak. Eta holako aberastasunetan tukitan, normal izaten da, eskualdeek bizizan diela, pixkat ondoko eskualdekin harreman gehiegi izan be, eta nolabaiteko mundu propio bat sortuz. Bizimodu, arkitektura eta ekonomia tradizionalak ikertzeko eremu eredugarri da. Niri oso ondo etorri zaian Leongo Artzantza, inoenen artikulu bat Goierriko etxoi buruz, pixkat izketan berrauen neuken, Goierriko Artzantza eredukatio, eta hemen, gari baten desagertu zinak, handi Leongo mundu hortan bizik gelditzen zen. Horraitik, esatet, gurean lehenago izan zitekenaren pista batzuk eman ditzakena dara. Beste bat, Kastillerrie. Kastillerreko mundue, gehien bat nekazarie da, mendiko inguru batzuk handuta. Ez da Leongo mundua bezain aberatsa, baino baditu lekun lekuko elementu interesgarri batzuk. Argotak, dantzak, argotak esate bateako, nahi aurten topo zaitena da, junitzen Segoviako herri batea oporretan, Katalejoa. Banekin herri hortan, argot berezi bat bazala. Baina ez nekin azan, nire ostatuko nausik argot hori izketa jezonik. Eta ematen galtu inen horren ingurun, eta beak garbi izan zian. Mira, aquí, agua se dice ura, y carne se dice urdaya, y así, no sé qué. Garbi zian argota zala, eta argot horrek, beste argot asko bezala, euskalitzen zuzkela. Eta, gero, azten bagia lekun lekuko gai ebitzen, ikusten dugu, antzekotasuna lehen ikusi dugu namergin etxoria segurakoa jarita den esta senyora, txapinek, tolosalden txapinak Kastillako izar bada baita, txermenak, perastermenez, palanka jokue. Eskasko. Aragoa, oso eremu anitze da lurrez, klimaz eta kulturaz. Hemen hizkuntza propioa arriskon dau. Sustatu zarran indarra Pirineotan. Hor badauzke Korominesek estudiz de toponomia katalan liburotako kapitulo batzuk, izugarri dienak, juten dalako Pirineotako toponomi izar ustez euskaldun edan hori aztertzen. Eta hortaz gain, gutzako, toponimie, mitologia eta folklorea konparatzeko oso interesgarrik. Esate bateako, paralelok. Zerrando Amezketarra ingurun agertzen den kontu batzuk oso antzekok agertu die Aragon. Naizta, Zerrando Amezketarrik ez aipa, horregolan bezala. Oguren Peru eta Mari nipuiak agertzen dian oso antzekok agertu zezkin nahi. Urrezko zezenan urrezko zezena izaten da, gure kobazulo batzutan, babesle bezala daren irudik. Edo, marin antzeko ezaugarri batzu dauzken izakin bat bestere agertu da. Gero, horrengo ingurua, herrialde, katalanak. Hau, mundu neiko modernoa da, garapen ekonomiako handikoa, mendi aldeak enduta. Baina, beste tokitan ez bezala, katalanak ean lurralde ikertu induen. Katalunian daren folklorista, antropologo, hizkuntzalarik, pila badi eta lan asko induen. Eta hortaz gain, danetan ahondina behaiek izan du, Koromines jauna. Hortaz, bertan material pila bada. Gero, Pirineotan sustatu berezien, lehen aipauden Korominesen aipamenik, eta gutzako zati da interesgarria, Katalonia. Interesgarria da, asko ikertuta daunez, guretzako erreferentzi pila bat delako, konparazio pila bat. Eta aioko geha azkeneko lurraldea. Azkeneko lurraldea, Occitania da. Occitania lurralde oso handi da, eta mundu anitze da, bai geografiz, bai paisajez, bai etxez. Gutzako, Euskal Herrientzako, Europako atetako bada. Eta, haure ez da oso gauzarreroa, hizkuntza propio arriskundako baita. Bale. Ze antzekotasun aurkitzen dugula bote pronton? Bueno, izen antzekotasun batzuk, ez? Esate beteko kablu, bururdine da gazti mota bat. Kabiran, burondie, antzando bie, esate zainuna batuan.
Eta gero, antzeko folklorea dauko. Gauza batzutan, esate bateako, antzeko ipuiek, makillak iskin oso antzeko bat, birigorreko ipui batzutan agertu zait. Eta pertsona bat asko balio dana Oksitaniako konexio hontaz, anuntxi arana dela esango nuke zatik. Pertsona honek mitok ikertu ditunen, batez mito horbilak eta mitoen bilakatzea liburutan, ikusten dugu ondo baliatzen ditula Oksitanian eta batez biharno jasotien gai asko eta zuzen egudoko folklorekin konparagarri dela. Orduan, ikusi dugu gure ondoko eskualdetan daren gauza asko gurekin zuzenen konparagarri diela. O paralelo diela erabat. Baino, badie gauza batzuk, badie ezaugarri batzuk, badie elementu batzuk ematen duenez gure diela. Gurek eta kanpoko eragin handik behintzat ez daukila. Esate batean. Herrikirolak. Gure herrikirolak Ibero-Okzitania guztin ez dauki paraleloik. Beste bat, pelotan bilakaera berezie, 19. mendetik aurrea. 19. menden, hemen frontise hasten diren jartzen pelota jokutan, era bat aldatzen da, eta Euskal Herrin sortzen dien joku berrik eta bilakaera berrik izugarri den. Beste bat, eta garai berdintxu bat gertutakoa. Trikitixan bilakaera. Trikitixan kanpo ikartzen da, bai. Baina gero hemen dauken garapena, dauken historia da aparteko. Eta beste bat, bertsolaritzan fenomenoa. Bertsolaritzan fenomeno ikusten balin bat dugu. Zenbait bertso, zenbait bertsolari, zenbait doinu, zenbait gauza honorren egurun, ikusten dut dela fenomeno bat oso indartsu eta oso bertakoa. Eta beste dana gainetik, eta berizten gaituna, hoxe da. Euskera, gure hizkuntza. Eskerrik asko.